Haupa kaixo, egunon, oraingo honetan zozketatuko ditugu 5 sari, bai, 5 sarrera bikoitz, gure urtarriaren 15ean egingo dugun txotx irekierarako. Eta gero ondoren beste 5 izen ateratuko ditugu eta izango dira ordezkoen zerrenda osatzeko. Hasi egingo gara sarituen lehenengo zerrenda osatzen. Lehenengo saritua Mikel Arrieta. Hemen utziko dugu. Bigarrena, Leire Rueda Vázquez. Hirugarrena, Jon Salaberria Armendaiz. Laugarrena, Arkaitz Galarraga Errazkin. Eta bosgarrena, Mari Carmen Rodríguez Calvo. Hauek izan dira txotx irekierako sarabekoitza irabazi duten pertsonak. Eta ondoren, itxaron zerrendan egongo direnak, ez da, ezti? Hemen, itxaron zerrendan, Jon Montenegro Mendizabal. Hurrengoa, Eva Calleja Sánchez. Hemen. Jarraitzen dio, Javi Flores Sanz. David Trayero Aiza. Eta azkena, Onditz Ionbide Rodríguez. Eta hauek izan dira, bai, 5 sarituak eta itxaron zerrendan dauden beste 5 pertsonak. Eskerrik asko!